Musa egiteko, esne gaina, azukrea, gelatina eta mamia. Infusioa egiteko, esne gaina, esnia, azukrea, intxaurrak eta kanela zotza. Eta hemen teila egiteko, azukrea, irina, arrautzaren txuringoak, gurina eta esne gozoa. Osagaiak esan ditut eta zingo gea. Ikusten dut, 3 fasetan daudela eta ze fasekin hasiko. Bai, igual lehendabiziko fasea, bueno, igual infusioa da denbora gehiago pixkat erreduzitu edo egin behar dona, eta horrekin hasiko Hori xagarko da martxan. Bale, ba. Esne gaia. Esne gaina. Hori da. Esnea. Hori da. Gaurko honetan ikusiko duzue, nola ditugun errezetak, bere kantitate eta guzti interneten. Gogoratu, Ondo behitu, naiz eta guan esan. Eta intxaurra. Gaurko honetan bai ondo apuntatu ditugula, Adi. Eta azukrea gero botako dio, batzutan igual gehiak errezitzen dut, eta igual pixka goxo gelditzen zaigu, eta hola, hau irakiten. Eta oin egin behar deuna da, azkenen kopa baten presenta egin behar deu, eta beko parten esne goxo bezala jarri behar dio. Orduan, iken deuna da, esne kondentsatua erosi, adibidez edozein markakoa eta edozein produktua, eta oia espresen sartu pare bat ordu. Osoika nola ireki bezala bezaren gabe? Daun bezala, potea, sartu urakin, itxi eta egosi. Gero, zabaltzen duzu, eta lortzen duzu. Tofe antzeko goxokiak izango balitz bezala, baulakok izaten di, Eta da, gure era, esne goxoa ikego. Hau berez, erosten duen txuri-txuri hori da, Txuri-txuria, betikoa. Betikoa, kafe bonboia ikego eta estilo hortakoa. Eta ego zama demora esan duzu? 2 ordu. 2 ordu. Eta gero, nahi bezu konzentratuagoa edo fuerteagoa, eta gero lehorragoa gelditzen da, denbora pixka gehiago utzi. Beira. Edo gutxi gozu neurtu behar dezu, segun ze behar daukezun, hoi lortzeko. Egunero zerbait ikasten deu, eta kasu honetan gaur hau, izberrikan ez. Gaur, nola egiten den, esne gozoa. Eta behitu, azkenen, pixka kremotxu bezala gelditzen da, baina, bueno, azkenen, hemen azpin jartzeko, nahiagoet esne pixkakin, irakin eta nahastu eta finago jartzea. Izu bat, azatu merde pixka bat, Bai, kontuz bizio bada, Bai, bizioa. Azten gehanen probatzen, probau beharren jaten bukatzen dugu, Rojo. Primerakoa, saiatzen ez gauza honak ekartzen, Bai. Bueno, hau kutsariak emakarrikan, hemen postri iztu egin berrikan. Hoi, azten zean ez da probau da jan. Ez da, postri egin berrikan, hori, jarri, poto bat egosi, 2 orduan behak izan duen bezala, ireki eta kutsariakin taka-taka. Nahi baren badezue dekoratu horrela, bat atea untzi poli batea eta horrela, baina, bueno, horrekin makarrikan, listo. Piskat berotan, nahaztuko deu eta azpikalden jartzeko. Adibidez, garai baten iken gendun estikin. Behian estie jartzen gendun, baina zeren batzuk oso zaleak, gustatzen zitzaila izugarri, eta esti baldin mokenik ez den nahi, nik ez den nahi. Eta pentsatzen, beste gozotasun puntu bat ematen, Eta nola ez, honekin danakin asmatzen zuela, ez da? Bai, normalen, bai, ez da oin arte inorke jatzen, gozotasun puntu honengatik. Bariakin pixkan nahaztu. Eta oin igual oso biguna edo ligero bezala gelditukoa, baina gero gogortzen danen beste gorputz bat hartzen du. Fenomeno, gaur ondo hasi gea, ikasten hasi gea gaurko honetan. Tofe puntxu bat edo estilo hortan dauke. Bai. Ondo jisten bat iazu, bestela bakizu. Buelta ematen dut eta segertatzen dan. Bai. Ez que esne gozo horrekin liluratura gelditu naiz. Hori da. Pixka zuba joan jarri, gero azukria botatzeko izan zuen bezala. Bai, infusioa bezala ikiko, egon dezala horre 20 minutu edo pixka gehiago. Hori da, bai. Bueno, hau ja desegin deu pixkat, eta ja kopata botako dio pixkat. Bai. Holaxe. Bada espada bi. Bai. Holaxe. Hori baztertuko deu, nahi badezu, eta bitartean gero musa ingo deu. Bale. Hau alde batetik, kenduko deu. Oin indezakeguna da, gelatina bigundu. Bai, ur pixkatekin. Urotzen. Hori da, pixkatekin. Eta bitarten igual lanen jarriko zaitu, esne gaina monta egin behar da. Hori da. Bueno, gero sobratu duan esne goxo hori pixka gehitxo bat eman da dezu, listo. Oso ondo. Hala ba. Bane, hor bola daukitzu. Bai. Ota jozu, eta nahi. Eta ni bitarten hasiko naiz nahazten mamia eta gero urtuko dute gelatina uretan eta nahazketen. Zu hasi egiten da, berak ikusiko dute, zer egiten zu. Oso ondo. Bueno, eta bitartian, gu badakiu eta nun dagoen Etxeberri eta gauza
ondo ikasi dugu gazte honetan, behin baino gehiotan esan duen nula aurkitzen den jatetxea. Baina, claro, Bazkaita juti ere ondo dago, baina goiz buelta batian zerbait ikusi, kulturaldetikan ere bazkaldu baino lehenotik jo goiz buelta bat egin, eta bueno, pixka inguru hortan ze aukera dazkau ikusteko adibidez. Hombre, hor, bueno, haundina edo jende gehiago etortzen da ikustea, Antio Baselisa da, hoi, vamos, derrigorrez paso bar da handik, baina gero dare beste leku batzuk igual ez diogula inbeste importantzia ematen, baina oso adibidez dago Miguel López de Legazpi dorretxea oso politia dala, berrituta da hola. Zumarragan bertan, bai, tren geltoki ondon, eta adibidez urretxune Aikur museoa, esti museoa, eta umeek eta bizita eta jende asko gero aterpetxea ere Santa Barbaran goien mendin oso politia da ere, bazkaltzeko, loikeko, aukera asko ematen dituna, bai, eta segi, herritik ere pasatu zaitezke, Eliza ikusi, eta urretxune San Martín de Tours, eta gauza asko dara ikusteko. Naizta igual, gu azkenen eguneroan egon da, igual ez dezu apreziatzen, kanpoko etortzen da, ze etxe politia edo, ze tan Iparragirre jaio zan lekua ere, etxea kanpotik ikusi daiteke, eta... Eta erakusketa bada baita ere, zirekit zabalik egoten da, Iparragirre... Iparragirrena ez, baina urretxuko kulturetxen mineral erakusketa da, eta nahiko oso importantea, azaro hasieran izaten dela, eta nahiko importantzia dauke, jende asko kanpotik da hola etortzen da ikustea, bai. Hori dana Zumarragan, geho aldamenien dakazu urretxura itatu dako, urretxukoa da, esan dizudana mineralana urretxukoa da, bai. Gauze, azken bentaja bat daukeu ere, trenbidea daukeula herri bertan, eta gaina normalen, adibidez, kanpoko trenak edo Madrila joten dira Bartzelona, bertan gelditzen dira, eta orduan... Zeukera ona. Bai, han montatzen zera eta... Madrila juteko ere, montau eta zuzenen. Beira. Beste aukera batzuk ematen ditu herrik, eta ezin gehiak ejatu orduan. Aukera... Tren eukitziak badu. Oso ondo. Bueno, ja pixka biunduta, igual kazotxo bat edo... Uste... Hemen dauket. Eta aprobitxauko deu. Hori, kontrolatzen anai, gainezkin da. Bai, poliki jundezala. Bizukaldari egon, da gainezka egiten marin badio hau dekau kutxia. Gertatzen da batzutan. Gertatzen da, bai. Zutan irakitan jartzen badiazu. Eta ingoet, hemen, gelatina bota eta azukrea honea botako diot. Eta gero dena elkarrekin musa iteko. Ondo. Tako diot, nahastu ingo deu. Eta honera azukrea noiz gehituko dio? Gero azkeneko momentu pini. Bai. Porque batzutan igual kantidade bat daukeu, baina asko murrizten badigu, bai igual goxoegia ez gelditzeko. Eta gero aukera daukezu edo kolatzeko edo bestela txikitzeko dena. Bale. Bazuk aukeratzen duzun aukera egingo dugu. Bale. Zea, eta oan gure planekin jarraitu behar dugu. Bazkaldu baino lehen zerriteko aukera dakaun. Eta baita ere, hor dago, bide gorri bat, asko itirun zen di joana. Bai, jende asko, azkenen legazpiraino daukeu eta gero beraga, aspeizian, hor dago, bidean nahi duen bezala egiteko, eta oso paseo politia da, beste aukera bat, edo mendia juteko. Eta hori adibidez, zema denbora, Zumarratik bide gorretik? Bauste eta 12 kilometro die, eta hor bakoitza jartzen batzu junda etorri igual 3 ordu, edo bakoitza denetarik entzuten da. Urtu deu gelatina, eta bota deu mamira. Eta oin poliki, ez negainana botako dio. Izaten dela, izaten dela nahastu, baina batitu gabe esaten dutela ez geizteko. Igual, jun pixkanaka... Bai, eta nahi izan ezkio gero bestela hartuko dut zera hor negaina esaten dena. Poliki junda igual, ez daukezu inon gara zuik. Hola, saiatzen pixka grumo kentzen, eta... Normalen oin pixka kremotxu gelditzen da, eta gero kamaran sartzen deunen gorputza hartzen du kopan bertan. Eta ondo dola, goxo-goxo. Bai, nahikoa. Eta infusioaren uste nahiko reduzitu indola, azukrea bota bar diot, irakin, ondo nahastu dezala, eta ja kolatu ingo dut, eta ja baztertu ingo dut. Berrindu gabe, zuzenien kolatu? Bai, berrindu gabe. Bai, bestela gorputzek igual potolo gelditu daitekela. Eta ego intxaurrak eta hola xen? Aprobitxatzen bai, oso biunak gelditzen die, oso biunak, bai. Berak eman dio bere zaboria eta listo, eta punto. Ja, azkenen atea behartzen niona, ja atea indiozu. Bale, hori da. Bairaga, zindei bari mazu. Hemen txeza, honea. Bai, bari. Listo zabeta. Listo, listo, zola. Ja, azkeneko egunen, ja, pixka eta adi onbargea, gauzak iteko. Hori da, ikasi du, hemengo trukuak ikasi ditu. Oso ondo. Ondo. Bale, haguna. Eta, hau hemen utziko dut, eta gero ostea emango deu. Bai, Bitarten inbar deuna da teia.
Ateia. Ez nego zoen teia. Eta azken da, bueno, dauzke ingredientek, elkarrekin nahaztea. Bai. Mingainakin igual, lehendabizi solidoak, Bai. azukrea eta irina. Nahazten dugu. Eta txuringoa ez dezu arrotzen, zuzenean arrotu gabe. Arrotu gabe. Txuringoa botako dugu, eta ja, gurina ere. Egon pentsatzen nahi da, hori eskolan garai batean, lenguas de gato eta iteko, eta Bai, receta osantzeako da. Osantzekoa da, bai. Bai. Hori, mantekila, pomadan teksturakin, ez da? Bai. Igual, zatita moztuko dugu, erresago botatzeko. Eta bizka lagundu bat zailo bihatzekin dorla bihuntzen? Ez, ja nahiko kanpone onda eta nahiko bihunduta da ondo elkartzeko. Vale. Oso ondo, eta bota ingo dugu. Oso ondo, ja nazta egia. Eta azkeneko momentu falta zaigu, ez negozioa botatzea. Ez negozioa. Da, kalkulautua dukeu, jangabe, Pili? Jangabe, begiratu bakarrik diot. 3 behar ditugu, hauetako 3. Kolorea eta dena politia hauke. Dana da, kabarre polita. Eta zaporea ere. Bea bakarrik ere postre bezala, ezin gabe honekin. Hori katilu dotore batien ipini, kutxarilla batekin, da listo, barrura. Jatako gaieta batzuk eta leña. Eta bueno, hau dena ondo nahaztuko dugu. Igual barillakin pixkat emango diot. Bai, eman azai. Bihundutan eukemen den zea gurina, baina batzutan bakizu kostatzen zaio pixkat dena elkartu arte. Bai. Masa listo, ez da? Bai, ja bukau deu, ja nahaztu deu, dena homogeneo utzin deu. Eta bueno, hau kamera behar du, orduan batin da pixka bat ekarri dut, así que kasi amaten bat diazu kamera eta bestea ekarri. Eta aprobetxatzen deu, eta infusu ere ostu, gero kopai. Bilak ostu eta ekarri eta listo. Bai, kopai botatzeko. Bai, bera da natorra. Bale, oso ondo. Eta ni bitarten hasiko naiz kopak betetzen. Holaxe. Holaxe kantidade botako dugu. Gara, beko ostutzen dienean hartzen duen bere tekstura. Hola botako dugu eta infusua lekua usteko. Gero. Ondo, fina. Eta hauek ere, kameran sartu behar ditugu gogortzeko. Bale, sartuko ditut. Nahi batzu igual bitarten aprobetxauko dugu igual teja laben sartzeko, bizkatu horretzeko. Bai, ondo. Amentxe. Bandeja eta amentxe bertan. Pare bat ingo ditugu, eta ja laben sartzen ditugu. Ba, igual, 4-5 minutu, 180 graduta edo. Txugora, berola. Piskat. Forma, ma? Azken testura lortzeko pixka eta sentatuta kamaran egon bartzen. Bai, hobeto, bai. 3 ingo ditugu, ba, ezpada. Bai, azken finean da gorpuz pixkat hartzeko, eta hotzakin, hotza eta beruakin kontrastean gortzeko. Ondo. Holaxe, eta ja... Barruga, ez da? Bai, da bera sartzen dugu. Listo, barruan. Oso ondo. Eta guaren, bigarrengo pausua? Bueno, bigarrengoa, o beste... Bueno, horiek kamaran sartu behar dire, pixka gogortu arte musa. Vale, banator? Oso ondo. Listo, osgailuan daude. Oso ondo. Igual labekoa betuko dugu? Bai, a ver. Zuk eman puntua, ziritzen? Nik ustetia igual atatzeko moguna egongo diela. A ver, ba. Ondo iritzen? Bai. Hau ja aprobetxatzeko mogun dago. Eta hau oine beron oso biunak edo gorrinet dirudite, baina atatzen deunen gero gogortzen die zaituen. Bai. Eta nahi izanezko beste format desberdin bat eman horrela, guantxin beruan inber izaten da, ez? Bai. Piskat, batako deu. Batatako dugu, eta besten bat igual boro biltxon bat okan... Ba, ikustegatik baita ere nola izaten dan, ez? Hori da. Molden bat igual ekarri bar gendu, baina bueno... Bueno, baina horrelaren molde gabere bitu zen. Bati jarriko diogu lixoa eta besteak anetu joa. Hori da, bai. Bueno, hau ere atako dugu. Bai, usitzen mani bazo bazpane, bai, atezazu, eta listo. Oso ondo da. Hau normala jarriko dugu. Ba, nahi ba ezu ja, gogortuko zian kopak, kartzen badituzu.
Ata ditut bestiak guandi bigunegi, abek ata ditut. Itxura politia daukate. Bai. Bueno, lehendabiziko gauza, intxaur infusioa betako dio, biak betako ditugu. Gainetikan? Gogortu da, aguantatzen du, oso ondo. Bai. Oso itxura politia dauke. Azken da postre bat, bezperan edo... Potentia dau, Goizen ikion badezu, aukera aukezu bakarrik atea eta jateko, Zuk etxen datu, ere itxeko. hasierako zuena etxean ateatzen duen koktel hartu. Gero frituak, eskatu gabe ateatzen dituen fritua jan. Gero imaginatu nola zan arrautza perigor jan. Gero laranjarako rabioliak ere bai. Laranjarako atea jan, eta gero jan, Ba, igual bidegorritik etxa buelta barko zea. Ez, bertan gelditu gonitza gelotan. Beste aukera bat da, azkenean. Eta gaurrengo egunean, oinez, asko ditiraino.